Lurralde Koheziorako Kontseilariak A12 autobiaren enpresa emakidunari kalte ordainik ez emateko hartutako erabakia babestu du. Nafarroko Justizia Auzitegiak enpresak 9 milioi erreklamatzen zizkion Foru Gobernuari. Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak hiriaren historiari buruzko 3 bisita gidatu eskainiko dituzte euskaraz. Iruñeko udalak kultura aniztasuna ospatuko du 23 elkarteri harrera eginez, kultura anistasunaren nazioarteko eguna dela eta. 3. liburu azoka maiatzaren 26an izanen da Gazteluko plazan. Aseguruen konpentsazio partzuergoren lehen kalkuluen arabera asteburuan izan diren uholdek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte Aranon, Beran eta Lesakan. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak babestu egin du Lurralde Koheziorako Kontseilariak A12 autobiaren enpresa emakidunari kalte ordainik ez emateko hartutako erabakia, koronavirusaren pandemian izandako trafiko murrizketengatik. Enpresak 9 milioi 100.000 euro erreklamatu zizkion Foru Exekutibori 2020ko martxoa eta abendu artean bide horretan izandako trafikoaren murrizketarengatik. Koronavirusari aurre egiteko pandemiaren lehen garaietan hartutako mugikortasun murrizketaren neurriek bultzatuta. Gogoratu behar da 2021an autobien kanonen konzeptuan ordaindu beharreko zenbatekoa gutxitu zela. Ekitaldi hortarako aurrekontu partida hoietan konpromisoak hartu ondoren aurreko ekitaldiko benetako trafikoak ezagututa. Kanonen murrizketa horren ondorioz herri lanek aparteko inbertsio egin zuten, Nafarroko errepiden sarean hobekuntza jarduerak egiteko. Epaian, Nafarroko Justizia Auzitegi Nazionalak uste du bertzea A12 autobia irekita egon zela eta naiz eta mugikortasuna murrizteko neurrien ondorioz erabiltzaile kopurua eta itzalpeko bidesariaren sistemaren ordainsaria jaitsi, kontratua gauzatzeko ezintasunik etzela izan, enpresa emakidunak adierazi moduan. Halaber, auzitegiak adierazi du ez dela egiaztatu emakida kontratuaren oreka funtsean hautsi denik. Nabarmendu behar da, Lurralde Kohezioko Departamentuak Nafarroko autobien enpresa emakidunei pandemian zehar trafikoan murrizketengatik kalte ordainik ez ematiko erabakia bermatzen duen bigarren epaia dela honako hau. Iruñeko udalak eta Nafar Ateneo elkarlanean ari dira hiriaren historiaren inguruko 3 bisita gidatu eskaintzeko. Bisita horiek maiatzaren 30an, asteartean eta ekainaren 7an eta 14an asteazkenean eginen dira 2 adituren eskutik, Ana Diez de Ure eta Xavier Mangado. Interesa dutenek dagoeneko izen ematen aldute Ateneo abildua ateneonavarro.es helbide elektronikoan. Ibilbideak debalde dira eta euskeraz eginen dira. Programaren lehen hitzordua maiatzaren 30an astearterekin izanen da eta Iruña emakumeen hiria izena izanen du. Arratsaldeko 8 aintzinera Santa Maria Erreginaren plazatik abiatuta, Ana Diez de Ure historialari nafarra askotan anonimotasunean gelditu diren tokiko historiako emakume nabarmenei buruz arituko da. Honako hauek utzitako arrastoa jarraituko dira. Dueña Enkabe judutarra, Santxa Ramirez Artzapezpikoa, Maravillas Lamberto Gerra Zibilan eraila, Julia Fernández Zabaleta maistre euskalduna, Emiliana Zubeldia musikaria, Jakoba San Miguel merkataria eta Remigia Etxarren akrobata. Emakume hoiekin zerikusia duten kaletan barnako ibilaldiak hiriaren memoria historikoaren zati bat ezagutzeko eta berreskuratzeko aukera emanen du. Hurrengo asteazkenean ekainaren 14an Xavier Mangadoren eskutik eta arratsaldeko 8etan zezen plaza ardatz izanen duen bisita eginen da, 1922an eraiki zeneko mendeurrena igarota. Ehunka historiaren lekuko diren ondarrean, eskortetan, erizaindegian, kaperan eta igarobidetan barna eginen da ibilbidea. Iruñeko udalak elkarrizketarako eta garapenerako kultura aniztasunaren munduko eguna ospatu du astelehen honetan eta harrera instituzionala egin die Foru Erkidegoan beren jatorrizko herrialdetako tradizioa, kultura eta folklorea mantentzeko eta ikusarazteko lan egiten duten 23 elkarteri. Iruñeko alkatea eta udalbatzako kideak udaletxean egin den ekitaldian izan dira hiriaren aberastasun kulturala agerian utziz.
Iruñan, bizi diren eta Latinoamerikako eta Europako 11 herrialdetik etorritako personen 23 elkartek parte hartu dute harrera hontan, parte hartzeko udal gonbidapenean. Harrera ekitaldian hiriko aniztasun kulturalaren erakusgarri Bulgaria Pirinako dantza folklorikoen taldeak eta Orfei Bulgariarren elkartekoak elkarrekin Bulgariako dantza tradizionala egin dute Kaponitsa izenekoa. Maiatzaren 26an zabalduko dute Gazteluko plazan Nafarroko 3. liburu azoka eta ekainaren 4 arte izanen da zabalik. 30 postu baino gehiago zabalduko dituzte 17 liburudentek Abartzuza, Arkos, Arista, Txundarata, Elkar Komedias, Elkar Leire, Karrikiri, Katakrak, Menades, Mirian Muga, Nerea, Troa Ualden, Elizondoko Akelarre, Eguesibarko Labaleta eta Tuterako Letras. Hoiez gain, Nafarroko gobernuko publikazio zerbitzu izanen da eta editargi. Liburuak sustatze eta irakurzaletasuna indartzea ditu helburua azoka honek. Ohiko liburu dendetan lortzen ez dutena kalean eginen dute. Erakusleioa da Gazteluko plaza. Jende gehiagongana iristeko aukera ematen diena. Goizeko 10:00 arratz eguerdiko ordubitara eta arratsaldez 8:00 9:00 izanen dira postuak zabalik. Liburu aurkezpenak, tailerrak eta ekitaldi ugari ere izanen dira bertan. Aseguruen konpentsazio partzuergoaren lehenbiziko kalkuluen arabera, asteburuko ugeldek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte Aranon, Lesakan eta Beran. Denetara, 340-400 dira kalteak izan dituztenak gutxi gora bera, horrelaxe banatuak. 185 etxe bizitza, 95 ibilgailu, 55 establezimentu eta 5 azpiegitura. Asteazken honetan Nafarroko gobernuak egingo duen bileran onartuko du hondamendi eremu izendatzeko eskaera egitea Espainiako gobernuari.